Kaixo, zer moduz? Zenbat maitasun abesti jartzen ditugun gaztean, Bagoazenen ere protagonista izan dira aste honetan. Zergatik, Izaro eta Lauroba entzun ditugulako gainera. Ezagutu nahi dituzue? 1, 2, 3, 4, goazen! Nik uste ez dagoela zalantzarik. Aurtengo bikotea Zuri eta Enarak osatzen dute. Maitasun kantu guztiak beraienak dira, izan ere, hainbeste zor diote batak besteari. Maite duenak, maite du maitatzen, sei zati ditu, ilargiak arte. Maite dudana, maite dut hainbeste, jasotzen dudalako ematen dudan beste, hainbeste. Buruan itxatxita eta bueltaka geratzen den abesti horietako bat Izarok ekarri digu. Maiabiarra da bera, baina azken urteetan ja Donostian bizi da. Pasaden urtean konfinamendu bete-betean Limones en Invierno diskoa kaleratu zuen eta bertan dago abesti hau. Pentsa, ze arrakasta izan zuen Limones en Invierno diskoak azken Gaztea sarietan ere 2 eskuratzea eraman ziola. Hori bakarrik ez, Euskal Herrian kontzertuak altzituen guztiak eman zituen eta Mexikon ere egon zen. Mexikon egindako irudiekin osatu zuen hainbesteren bideoklipa ikusi. Maite duenak, maite du maitatzen, sei zati ditu, ilargiak aurten. Maite dudana, maite dut hainbeste, jasotzen dudalako, ematen dudan beste. Aze abentura Luken eta Garazirena. Baina abentura on guztiek bezalaxe horrek ere arriskua zeukan. Eta basakabitik ihes egin eta ondoren batez ere itzultzeko lagunen beharra zuten. Eta bai, oso lagun onak dituzte, ikusi. Arindu ditzagun bihotzeko penak, la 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 la, lagunak. Maita ditzagun arima gardenak, la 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 la, lagunak. Aurtengo goazen amaitzen ari da, baina entzun berri dugun abestia ja pasaden udatik ere ezagutzen genuen. Eta norrote dago kantu horren atzean? Iker Lauroba, horixe bere izena. Eta Lauroba taldea hasi zuen bere anaiarekin batera. Hori bai, 2018an agur esan zioten 14 urteko ibilbideari, eta ordutik Iker bakarkako bidean dabil. Iker Lauroba musika munduan sartuta eta murgilduta jarraitzen du azken urteotan. Urrutira joan gabe, atal honetan ikusi dugun Izaro bandaren parte ere Iker bada. Baina bere bakarkako proiektua ere badauka, eta ez da nola nahikoa. 4 urtaro hartu ditu 4 lanetan, Negua, Udazkena, Udaberria eta azkena Uda izeneko diskoa kaleratu du. Arindu ditzagun bihotzeko pena, la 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 la, lagunak. Maita ditzagun arima gardenak, la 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 la, lagunak. Zea itzakia politia jartzen digun goazenek horrelako kantu eta batez ere musikariak ezagutzeko, ezta? Aste honetan Izaro eta Lauroba izango dira, datorren astean auskalo. Jarraitu beharko gaituzue. YouTubeen eta goazenen aplikazioan gaude. Ondo segi, aio! Gaztea.